Euskaltzaindiaren eta Euskal Herriko Unibertsitatearen elkarlanik bikainenaren emaitza oparo dira saritzen diran lanok. Eta tesiekin batera, tesidun berri eta gazteak saritzen ditugu. Euskal kultura birritako aldiz ituan iotzen dugula, euskararen eta ikerkuntzaren aldetik. Euskal hizkuntza gizarte fenomeno bat den bezala, ikerkuntzak ere gizarteari irekia eta haren mesedetan bideratua behar du izan. Ez altxor giza gorderik iraungo duen zerbait izan. Ikertzen den oro, baliokoa den bezan batean, dibulgatzekoa da. Eta horixe da besteak beste, sarion bidez bilatzen dena. Michelena sariek duela 12 urte hasi zuten bidea euskerazko doktorego tesiak bultzatzeko asmoz. Sariek, bigarren eginkizun bat ere betetzen dute. Aurrekoa bezain garrantzitsua dena. Euskerazko zientzia bultzatzeaz gain, euskera prestigiatzen dute gorengo mailako aitortza eginez. Horregatik, Michelena sariek errealitate bat berresten dute. Ikertzaile gazteen lana aitortzen dute. Ikusgarritasuna ematen diote unibertsitatearen, identitatearen eta eguneroko lanaren parte bat den jarduera bati. UPVHUn euskaraz egindako doktorego tesien eunekoa egonkor mantentzen da 10%. Euskerazko doktorego tesien artean, gero eta tesi gehiagok lortzen dute nazioarteko kalifikazioa orain esan dudan moduan. Esaterako, iaz, 33 tesi defendatu ziren euskeraz gure unibertsitatean, eta horietatik 17 nazioartekoak izan ziren. Aurreko urteko kopurua bikoiztuz. Pozgarria da, eta euskaltzaindia beti izango da, horren aldezle eta horren laguntzaile. Pozgarria da ikustea, zientziaren ikuspegitik zientzia oro hartuta, euskara aurrera egiten duela. Eta euskarak aurrera egiten duela jente belaunaldi berriei esker. Zuen belaunaldi berri hoien partaiek zaretelako eta belaunaldi berri hoiek hartzen ari zaretelako testigantza eta lekukoa euskara bera aurrera eramateko. Edozein arlotan, goi mailako zientzietan, zuek egin duzuen bezalaxe, eguneroko bizitzan, idatzizko zein ahozko erregistroetan. Euskara bera dugu helburu, esan dudan bezalaxe, eta euskara bera helburu dugula aurrera goaz. Mila esker, goresmenak, zorionak. Basurto Unibertsitate Ospitalean goilar nintzela hasi nintzen atsegin handiz tesia euskaraz idazten, eta osasun arloan euskara bultzatzen nuela pentsatzen nuen, ez? Nik uste dut zientzialari euskaldunok konpromesu bat hartu behar dugula, euskara alor ezberdinetan edatzeko, baina batez ere zientzia eta ikerkuntza mailetan. Nik Jean-Paul Sartreren filosofia aztertu dut, existentzialismoa, nola eskontzen den filosofia eta idaztankera. Lehenengo tesia da euskeraz egiten dana Jean-Paul Sartreri buruz, dena frantsesez zegoen, eta beraz tesiaren ekarpen bat baita ere izan da filosofia hori euskaratzea. Bialdu euskeni meien esaten pizkatxu bat motivazioa euskaraz idaztien motivazioaz da hitz egiteko. Da, ontxe pizkat horrei bueltak ebilitza, konturatu naiz, ezkanean, txiki-txikitzatik euskaraz bizi, gurasuen esker, gero ikastolan eguneroko euskeraz, hemen dagoen gure zuzendari natxiaz, gero, karreran bertan euskeraz guztiz, eta gero, zuertan eukiot, gure tesi zuzendari izan da, Jon Urrestiaz, nazioarteko talde baten euskeraz bizi alixatia. Hau da, guk ez genduan lana itzen inglesez, gure lana dana euskera zan, eta nik ez duki birrixan inon lako motivaziorik euskeraz idazteko, azkainen nitzako naturaltasuna izan da. Nire tesia eta euskera bata bestea gabe ezin da ulertu. Ja karrera garaian Maitekin hasi nintzen karrera bukaeko lana lantzen, isa taldearen baitan. Isa taldea euskerarekin lotu
lotzen den bezala, tesia euskararekin lotzen da bai. Eta, bueno, horra ginen euskararekin eta informatika lantzen, eta karrera bukaerako lan mardulak idatzi genitun, pare bat, eta euskeraz. Eta ez da bakarrik euskeraz, Maitek irakatsi zian estiloa eta guztia asko zaintzen. Tesi gaia bilatzean ebai, oso gargia izan zen, ez neukan oso garbi zeren inguruan egin nahi nun, baina oso garbi nekan elementu, zeinentzat izan bartzan, eta euskerarentzat izan bartzula lana, eta orduan horraz eginen, medikuntza alorrian zerbait landu nahian, eta terminologia falta ikaragarriakin aurkitu ginen, eta hor kokatu zen tesia. Aldez edo moldez, euskal itzulpengintzari eragiten dioten eta tesian deskribatzen ditudan gizarte eragileek, erakundeek, hezkuntza sistemak, hizkuntza politikek ekarri dute nik doktorego tesia euskaraz idatzi izana. Horren bestez, itzulpenari zorsaio ezinbestean, eta zor diot nik neuk ere, testugile naizen aldetik, euskara batua beraztu eta osatu izana ere. Baina hori beste doktorego tesi baterako gaia da.